Bueno, ba, aurten, aurreko urtean baino askoz lasaiago nago, 20. urteurrenarekin konparatuta, eta esango dugu erdi lasai nagoela. Eta bestalde ere Bartzelonako kontzertua ja pasata, ikusi dugu ongi atera dela, eta ez dakit, pixkat hori konparatzen dudalako aurreko urtearekin, ba, erdi lasai. Normalean ez dut jendeak pentsatzen duen bezain beste disfrutatzen kontzertutan. Ba hori, ardura eta presioa nahiko handia denez, ba beti zaude oso kontzentrauta. Baina kasu hontan saiatzen ari naiz azken hilabeteetatik pixkatxo bat hori foku hori aldatzen edo pixkate aurre egiten kontzertua beste, ez dakit, beste lasaitasun batetik eta seguraski, sentitu nuenagatik aurreko egunean, ba, bueno, lortzen ari naiz behintzat pixkat gehiago disfrutatzen. Gure kontzertu asko izan dira larunbat eta ostiraletan, eta ba, askotan tokatu izan zait lan egitea ere ostiraletan goizez, eta azken urtetatik hona bai saiatzen naizela egun horretan behintzat ez lanik ez egiten. Osea, ez jartzen ordenagailua aurrean 8 ordu, ez? Osea, saiatzen pixkatxo bat, bueno, egun hau kontzerturako da, ba, saiatuko naiz igual oso goiz ez jaikitzen eta erdi lasai egoten, ez? Eta gero egunean bertan, ETS ez da oso maniazale talde bat, osea, egia esateko, uste dut garela, bueno, ez dakit, ba, talde bakarra Euskal Herrian ez daukala ez oihurik, ez ohiturarik, osea, justo atera baino lehen, ba, pixkat eskua ematen diogu elkarri, eta, bueno, venga, ba, ongi joan dadila, baina ez daukagula oihu bat, edo, gara nahiko sosoa. Minimoa da, ez dakit, akats potolorik ez izatea, batzutan gertatu da, osea, azkenean 600 kontzertutan denetatik pasa zaigu, eta holako, ez dakit, ezusteko eta gure aldetik akats handirik ez izatea, ja, niretzat, minimoa da. Eta hortik aurrera, ba, bueno, egunin batzutan igual ni pertzepzio bat daukat eta kanpoan jendeak beste pertzepzio bat dauka Osea, bi mundu desberdin dira. Eta niretzat, hombre, onena da, jo, momentu batean sentitzea eszenatokian lasai, decir, jo, hemen nago igual jendearen aurrean kontatzen ere pelikula, baina lasai nago, ez? Eta seguro, eta aurreko eguna adibidez Bartzelonan, ostia, izango zan nere bizitzatik igual top 3an egon den, behintzat a nivel de disfrutar, eta horregatik pozik nago. Sentitzen dut 2026an aldaketa bat egongo dela. Orain arte, ba hori, ni nahikotxo sufritzen dut eta kontzertua bukatzen denean, bueno, ba, ongi, baina besterik gabe, osea, esan dut, jendea ikusten duzu negarrez, eta ni igual bat, beti nago como plano razional batean, ez? Eta saiatzen naiz hori pixkatxo bat aldatzen, eta uste dut aurten, ba, desberdintasun hori osea, nik behintzat nabariko dudala. Jo, ba, ikusi, holako emanaldietan, nere denbora energia gehiena pasatzen dut zuzendaritza artistikoaren alor horretan, ez? Astebete edo 2 aste gelditzen direnean esaten dut, ostia, ni naiz hara igo behar dena, ez? Batzutan inkluso pentsatu izan dut, jo, beste norbait igotzen baldin bazen, ze lasai egongo nintzateke, ez? Azkenean hainbeste gauza daude atzean, ba hori, eske ez da bakarrik erabaki musikalak, baizik eta, ba hori, argiekin zer egin, bisualekin zer egin, artearekin, eszenografiakin, nola lotu kantuak, realizazioa, ze, osea, proposamena da nahiko aberatsa alde hortatik. Eta kasu hontan, aurrekoarekin konparatuta ekipo handitu dugu, konfiantza asko ere, bueno, konfiantza asko edo jende profesional gehiago sartu dugu, ba hori prozesuan, eta nik pixkatxo bat gehiago ere, ba, aldendu naiz, hainbat, erabakietatik. Eta orduan, nire ustez disfrutatu dut ere lantaldea profesionalagoa delako. Nik sentitzen dut alde batetik, marka aldetik E T S-ren marka handitu egin dela, hau da, jo, ETS beste, ez dakit, beste izen bat daukala ne ustez holako, bueno, bi emanaldi egin ditugunean. Gero ni pertsonalki ere, jo, ba, sentitzen naizela artistagoa, ez dakit nola esaten, ba hori, musikaz gain, ba inkluso dantzaren bat egiten dualako, kamaraekin ez dakit ze egiten dualako, ez dakit, sentitzen naiz, merezi izan duela, eta gero kasu hontan, bueno, ba, ekonomikoki egia alde batetik, guk normalean sarrera nahiko baxua jartzen ditugula, holako emanaldi bat gehiago kostatzen duela, baina aldi berean, ba, beti daude patrozinioak eta holako gauzak, eta orduan, pozik nago, zeren aukera ematen digu prezio oso altuan, emanaldi, ez dakit, maila internazionaleko emanaldi, ba,. Ba, esango nuke profesional bat proposatzeko eta galerarik ez izateko, orduan, ba, pozik, pozik. Lehenik eta behin azaldu behar dugu Konkista diskoa oso disko eklektikoa dela, oso disko anitza, kolorez betea eta pixkatxo bat betiko gaur egun entzuten den formula hortatik de abesti guztiak soinu batekin eta koherentzia sonoro hori, kasu hontan proposamena justo zan kontrakoa, ez? Azkenen kaos emozional batetik sortutako kantuak dira eta azkenean bizitza bera azaldu nahi duten, disko bat da, ez? Eta bizitza bera nik ulertzen dudanez kontrastez eta kontraesanez beteta, horregatik kontrastez eta kontraesanez betetako disko bat, edo estilo desberdinez osatutako disko bat, hori planteatu genuen, ez? Gaur egun askoz ere askeago sentitzen naiz, dudarik gabe, askoz ere. Zeren, jo, ni naiz estilo aniztasuna gustatzen zaion pertsona bat, musika estilo desberdinak entzute ditut, eta gainera gaur egun ETSRekin, mantentzen nauen arrazoi nagusia da, ba hori, edozer estilo, osea, estilo berriak, jorratzeko aukera ematen diala taldeak, eta jendeak hori ja onartu egin du, gure publikoa hori onartu du, ez? Eta orduan, sormen askatasun guztiz, sentitzen naiz, diskoak, edo abestiak sortzen ditudanean, eta hori balada bat, reggaetoi bat izan, abesti rockero bat izan, berdin berdin planteatzen ditut eta hori asko gustatzen zait. Lehen uste dut ez nuela sormen askatasun hori, nolabait baliabideak edo tresnak ez nituelako. Oso mainstream zalea naiz eta orokorrean mundu mailan entzuten diren kantuak niri eske gustatzen zaizkit. Orduan, esaten dut, jo, zergatik ez? Osea, ni eraman nau ere E T S-ek zer ez du egin, ez du egin bachata bat, ez du egin, Argentinako kuarteto bat, afrobeat bat, digo, zergatik ez dugu frogatzen disko honetan, osea, kapaz naiz hau egiteko ekoizle baten laguntzarekin eta batez ere horregatik, sentitzeko ETS ez dagoela hilda, sentitzeko E T S-rekin oraindik ere gauzak egiteke daudela, eta gauza berria frogatzeko. Orduan, nik estilo horiek, bueno, edo estilo horietan sortu diren kantu batzuk gustatzen zitzaizkidan, eta horiek erreferentzia hartuta, horren gainetik, sortu dugu bestea, ez? Ni ekoizle baten bila nengoen, baina aldi berean ere sortzaile baten bila, hau da, koidazle baten bila. Osea, nahi nuen ere frogatu zer zan zerotik abesti bat sortu beste norbaitekin, ez? E T S-ko kantuak nik beti sortu izan ditut erdi bakarrik, eta kasu hontan, eta bueno, diskoko bi abesti sortu nituen berarekin, gero letrak evidentemente nik egin ditut, baina hola rollo egun batean sortutako kantuak dira, eta ez da, eta harriten egin nau nola, osea, lan egiteko abiadura. Buah. Osea, ordenagailu batean jarri eta ez da bakarrik, hori melodiak sortu, baizik eta ekoizpena hori bi hiru ordutan, ez dakit, bizkarrezurra ja sortuta, ez? Bai, batzutan zirriborroak dauden edo erreferentzia ikusi, erreferentzia da kantu hau, argi eta garbi, ekoizpen maila da hau, melodiak aldatuko ditugu, letra aldatuko dugu, dena aldatuko du, baina aldi berean ekoizpena hau da erreferentzia. Eta adibidez, Konkista zan, Lukraren erreferentzia, Luk da Argentinako, artista bat, osea, erreferentzia argia zen hori, eta hori errespetatu du, baina beste kantu batzuetarako eutsi eskutik edo zure begilunek zerotikan sortutako kantuak dira, eta, fua, osea, egia esan, nik uste disko hau inoiz baino, osea, disko honen, sortze prozesua inoiz baino gehiago gozatu izan dudala. Batez ere hori ikusi dudalako badagoela jendea ere, guau, super azkar hartzen dituela erabakiak eta erabaki onak, ez? Eta bueno, berak esaten zuen, ez? Osea, abesti bat, osea, egun bat abesti bat. Osea, niretzat hori da, batzutan ematen ditut hilabeteak, ez? Baina gustatu izan zaite hori, venga, ba, pim, pam, osea, erabakiak hartu, ya está, ez bueltak, ni askotan bueltak eta bueltak ematen dizkiot kantuei, eta igual lehenengo erabaki hortan ja dago, ya está, erabakia. Bai, bai, nik bai sentitzen dut azkeneko garaian nahiko, bueno, lehen baino gehiago irekitzen ari naizela kantuetan, eta egon dira, bueno, denetatik dago, ez? Baina kasu hontan, justu kasu hontan, disko hontan, egi handi bat dago atzean. Kantuen protagonista ez naiz ni, baina aldi berean bai, ez? Ba, gauza batzuk nire bizitzatik hartu ditut, eta hortik ere, ez dakit neure bizitza, ni neu babesteagatik, asmatutako ere beste gauza batzuk daude. Baina orokorrean kasu hontan, bueno, egoera emozional konplikatu batetik pasa izan naiz azkeneko bi urteetan, pixkatxo bat, norabide ere galera bat izan du nere bizitzan, eta kantuak ere lagundu naute, ez dakit zertarako, osea, egia esan Idatzi nahi nuen, idatzi dut eta, osea, ez dut pentsatzen gehiegi ea lagundu nauten edo ez, baina beharrezkoa nuen, ez, idaztea eta kasu hontan, ba, hori Konkista diskoa ez zan beharrezkoa ateratzea aurten, ja Madrilekoa eta Bartzelonakoa eginda zegoen, baina azkenean, jo, esan nuen, jo, urtebete, ba hori birari gabe, itxi nintzen herrian eta atera ziren, eta orduan esan nuen, bueno, zergatik ez ditugu elkar banatuko, edo hasiera batean 6-7 kantuko disko bat izan behar zen Konkista, eta azkenean 11 izan dira. Osea, ere izan da hori 4 hilabetetan sortutako disko bat, 4-5 hilabetetan, normalean jendeak esaten du, 5, ez dakit, 2 urte, 3 urte disko honek, ba, kasu hontan izan da nahiko azkarra dena, ne ustez barnetik ere neramatzalako, ez dakit, gordetzen ideiak eta sentsazioak eta emozioak, eta azkenean izan da, ba, bueno, ateratzea. Orain ia ia konturatu naiz hortaz, gaizki zaudenean, de repente abesti bat ez dut, eta nik esaten dut, madre mia, eske justo ze nere bizitza, ez, erretratatzen du kantuak, eta hori askotan entzun izan dut, ez, neure kantuekin, eta ni batzutan ez dut ez da ulertzen, eta kontzertutan egia esan, jo, ikusten dudanean jendea negarrez da. Osea, ni jartzen dut hor, bai, barrera moduko bat, eta digo, jo, ba, ez dakit, baina gaizki zaudenean, gero tokatu izan zait beste kontrakoa, ez dakit, buah, eta igual gidatzen joan entzun abesti bat, eta negarrez hasi edo, joder, ulertzen duzu ez zergatik jendea, bueno, ba, kantuk azkenen, igual barruan dauk, osea, barruan daukazuna, baina aldi berean ateratzen ezin dituzun osea, atera ezin dituzun emozioak ateratzeko lagungarriak dira. Ez dakit, mugitzen, ez dakit, nahasten zaituzte barrenak eta emozioak eta ja, bakarrik musikaekin hori lortzen da, eta letrakin justo ja kointzitzen baldin badu gutxi gora behera sentitzen ari zarenakin, ba, bai, badaukate botere handia. Bartzelonatik batzuk errepikatuko dute, beste batzuk berriak izango dira, eta printzipioz honaino, osea, ni gustatzen zait, osea, jendea larun batean telebista jarri edo, bueno, hara joten baldin, ba, hara joango den jendea edo telebista erroan jarriko dana, ba, bueno, ezustean pixkatxo bat harrapatzea, eta normalean ETSrekin lotzen ez dituen artistak ere, de repente, guau, bera hemen ez, ba, pixkat, sorpresa hori gustatzen zait ere. Osea, telebistan, batzutan, han emanaldian ikusten ez dien gauzak, ba, a ber, hobeto ikusten da, baina energia eta euforia ez da berdina. Orduan, bi mundu desberdin dira. Bekeko kontzertua ikusi izan dut, uste dut, behin edo bitan, bueno, egon ginelako guk erretokatzen, irudi batzuk eta hori, eta gerora, ba, ez dakit ikusi dudan behin edo bitan. Eta, a ber, nik normalean asko ez ditut entzuten ja gerora ETSko kantuak eta bideoak eta hori, baina, bueno, pozik nago emaitzakin. Eta orain zer, galdera ona. Ba, niri bai gustatuko litzateke ETS izan duen ibilbideari uko ez egitea, hau da, plazetan jotzea, kanpoan ere jotzea, baina noizbehinka holako emanaldi interesgarri, bueno, interesgarri edo berezi bat sortzea. Orduan, bueno, jendea Madrilen jakingo du berri bat, hemendik aurrera ETSrekin ze gertatuko den, eta orain arte, ba, pixkate hor utzi dugu airean, eta Madrilen dena argituko dugu. Osea, ETS aurrera jarraitzen dugu, gauza asko egiteke daude oraindik, eta formatu desberdinak egongo dira etorkizunean.